Zuzenean Mertxe Aizpurua, EH Bilduko bozeramalea kongresuan, egunon? Egunon, guztioi. Bueno, goizeko 9:00 puntuan minutu gutxiren buruan sartuko zarete kongresuko hemizikloan eta 2023ko aurrekontuen eztabaidarekin jarraituko duzue. Osoko emendakinen artean, azkenean ez da EH Bilduren osoko emendakinik izango. Zerk eraman zaituztete, ez aurkestera, osoko emendakinik? Bueno, bai, erabaki genuen azkenian ez genuela osoko zuzenketarik aurkeztuko, ba aurrekontuekin negoziatzen jarraitzeko asmoz. Printzipioz jarrera ona ikusi dugu, ikusi beharko dugu, oraindik luze jotzen du prozesu guzti honek, baino behintzat lehen pauso hori izaten dana, ba behin negoziaketak irekitzen direnean, ba, osoko emendakina aurkestea edo aurkestearen momentuan, ba, ez aurkestea erabaki genuen, negoziatzen jarraitzen dugu, elkarrizketak baditugu, eta ikusiko dugu dena dela, beti esan dugu, eta beraiek ere gobernuak ere kasu honetan ondo daki, honek ez duela esan nahi, gure baietza badutenik aurrekontu hauetan, landu beharko dute, eta nolabait esateko orekatzen duten hainbat gai jorratu beharko ditugu baldin eta gure baiezko nahi baldin badute. Jarrera irekia duzu biek beraz. Zer beharko dute aurrekontuek zuen balekoa jasotzeko, non daude zuen eskakizunak edo bestela esan da non daude zuen marra horriak? Bai, bueno, gai sozialak dira batez ere, eta ala beharrez, gauden egoera ikusita eta datozen denboretan gertatuko danari jarraitzen badiagu edo beiratzen badiogu krisi ekonomikoaren kontuari aurre egin behar zaio eta krisiari neurri ekonomikoekin, neurri sozialakin babesa ematen duten gutxien daukatenei babesa emango dieten neurriekin eman behar zaie eta hor uste dugu badagoela nahiko esparru zabal bat gauzako betzeko aurrekontu hauek erakusten dutena baino, ez? Egia da, orokorrean ikusita, esan dezagun, nahiko aurrerakoiak direla aurrekontu hauek, baina oraindik tarte asko dago eta tarte guztiak aprobetxatu behar dira. Ze azken finean, herritar asko daude egoera gero eta txarragoan eta ikusi behar da krisiak zer eragina izango duen datorren hilabeteotan eta bueno, aurreko izpenak behintzatez dira batera gozoak, ez. Hain justu, azken boladan ezkutu sozial gisa edo kalifikatu diren hainbat neurri hartu dira, baina horietako zenbait iraungitzeke daude edo amaitzeke, hauek luzatzeko prest ikusten duzu, Sánchezen gobernua? Bueno, negoziatzeko prest daude, eta ia da orain arte nolabait babestu duten neurri hoiek, ba, iraungitzeko unean daudela, urtearen bukaerako batzuk ja bertan bera geratuko liateke, ikusiko dugu prinsipioz, ikuste dala beharrez egin behar dela zerbait eta neurriak hartu behar direla, ez, ze bestela handeko egoera, eta kinkalarrian jarriko dute hainbeste jendez, eta gero badago hor beste faktore bat, ba, herritar asko eta asko faktura energetikoak, eta hor da indu ezin bali badagin zaila, ba, negua datorrean dean ikusiko dugu nola dijoan bide hori eta parean jartzen badin badu ba banketxe eta enpresa energetikoen irabaziak gehituz eta gehituz doala ba uste gauza asko aldatu behar direla eta gu hortan zeinatuko gara hori izango da gure asmoa eta horren alde egingo du. Hain justu atzo ezagutu genuen esaterako, ez? Iberdrolak irabazi izugarriak izan dituela irailera bitarte, iazkoarekin alderatu zeneko 29 gehiago. Oso alde nabarmena dago ordea, egun indarrean diren neurri horiek luzatu, edo betikotzearen artean. Zuek bata edo bestearen alde zenenan alde egingo zenukete, edo ikusten ote duzue gobernua preste esaterako neurri horiek betikotzeko? Gun neurria, eta askotan esan dugu, jabeta hauetan hainbat neurri hartzen ari direnak eta epe batetarako planteatzen direnak estrukturalak behar dutela izan. Hau da, ze dagoen egoera, ez da gai batzutan agian energiaren kontuak, baita Ukrainako gerrak ere areagotu egin ditu, kostura guzti horiek, baina hor daude, eta lehen ere hortzen den,
Beraz, hoiei aurre egin hartzaile eta orain da momentua, ez? Egia da orain dela hilabete batzuk baita Europa mailan ere hartzen ari diren erabakiak pentsa ezinak zirela, orain dela urte bete. Eta egoera ikusita nolakoa den beste erremedioen bit ez pagolako hartu direla hainbat neurri, ez? Baina ez dago beste biderik, bestela ikusi behar duguna ba, oso larria izango da, ez? Orduan, bai, beti esan dugu, ba, neurriak ondo dela estrukturalak izan behar direla hartzen ari garen hainbat neurri, ba, beste ditugu, baino beti jarri dugu ere mai gainean eragozpen hori, ez estrukturalak behar dutela izan, ze egoera ez da gaur gertatzen dena eta hemendik irindia betetara pasako den zerbait hau aurre gara gire ikusi behar dira eta hortu behar dira neurriak. Hamon, azken egunotan titular guztietan ikusi dugu ez nola bueno, kirolari dagokionez, pilota eta surf euskal zalek selekzio propioarekin ospatu izango dituzten aurrerantzean lorpenak direnak eta ez direnak, beti ere nazioarteak ere balekoa ematen badio, zer uste duzue, urrats bat badela bere horretan? Noski baietz, bai, urrats bat bada, bide luze baten lehen pausoa da, baina urrats bada, agian pauso ez hain erraldoia aurkeztu duten bezala batzuek, baina bada pauso bat, eta batzutan, ba, bueno, lehen pauso hori ematea ere garrantzizkoa da, eman behar dira pauso batzuk, gero jarraian beste batzuk emateko, ez? Orduan, pauso txiki bat, aitortu behar dena, eta nik uste, zorionak eman behar diogula, hain beste urtetan horretan lanean aritu den jendeari gure selekzioen alde, baina hemen ez da bukatzen, hemen ez da ate guztiak ez dira irekitzen, erabaki honekin mugatu bada, baina, bueno, lehen esan duan, zela bide luze baten lehen pausoa da, pauso bada, bidea ez da bat irekitzen, esan duan, zela ate guztiak ez dira irekitzen, batez ere, legeak ere egoera gaur egun eskuelako aldatzen, ez? Azken finean, nazioarteko federazioaren eskuetan dago selekzio bezala, euskal selekzio bezala aurkeztu ahal izatea, mugatu badela ere esan dut, bueno, bat egun bezala, oraingo ze pi modalitate edo iruri eragiten die, eta ba, batzordean esan duena, ez? Zergatik onartzen da, Madrildik eskupelota eta surfari baiezkoa ematea eta beste kirol guztiei ezkoa hau da, mugatua da eta beste alde batetik naiz eta ondo egon eta postekoa da, ba, egia da estatutuak direla, nazioarteko federazioaren estatutuak direla galerazten dutenak gaur egun euskal selekzio bat egotea. Eta gainera, egoera hau Espainiak forzatu zuen aldaketa baten gati dator. Beraz, ateak, esateko ateak bere krisketa, bere maratila eta zarraia guztiekin itxita daude oraindik, ez? Baina, bueno, gure herriaren aldarrikapenak aintzat hartzen jarraitu behar garela uste dut, eta horretan lanean jarraituko dugu euskal selekzio guztien defentsan, eta hori da, hain beste urtetan egindako aldarrikapenei esker jarraitu egin behar dela ez horretan hori lantzen. Jakina da, PSOE eta EAJ-taren arteko zuzenketa batek albidetu duela hori, jeltzaleka injustu diotez, lan handia suposatu duela honek, kirol batzuetan posible izan bada, oinarriak jarri direla etorkizunean beste kirol batzuetan ere aukera hori eman dadin, aldiz, atzokoan gurean izan genuen hemen PSOEko Eneko Andueza, eta esaten zigun, berak zaili ikusten zuela aukera hori beste kirol batzuetara zabaltzea. Ez dakite, zuek horretarako oinarririk ikusten duzuen gaur-gaurkoz? Bueno, nik oinarria ikusten dut jendartearen eta euskal herritarren nahian, ez, hor dago eta nik uste dut hor dagora giltzarria ere eta gakoa jarraitu behar dugula horrela kalean eta instituziotan ere, ez. Berez, akordio honek ez du ate guztiak zabaltzen, ez da gutxiagoik ere, baina, bueno, nik uste dut ez dugula gutxietzi behar, ze horrek ere nola baiteko indarra ematen digu eta, bueno, pauso bada eta tira, ba, orain ditan bidea luzea da, baina egia da onartutako artikulu horren aldaketak kirolegian badaukala lehenengo puntu bat, ba, norabait ateak izten dizkiona
beste kirol motei, ez? Nola baita esateko bi hauei, surfari eta pilotari, ba, ate bat irekitzen zaio, baina beste alde batetik beste izaltzen zailtzen zaio, ez? Ze behartuta daude, ez? Ba, parte hartzeko nazioarteko partidetan eta ekitaldietan, ba, Espainiar federaziotan egotea nahita nahi ez, hori da dagoena, baina bueno. Espainiako justizia administrazioari dagokionez, jakina da, bueno, lehendik ere, baina behar badazken boladan are eta gehiago urak nasita daudela, are gehiago batez ere auzitegi gorenaren eta botere judizialaren kontseilu nagusiko presidenteak dimisioa aurkeztu ostean. Azken orduotan, Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidenteak esan du aurrerapen garrantzitsuak izan direla eremu honetan. Nola ikusten duzue egoera, zein balorazio egiten duzue? Bueno, ikusi behar da, ez azken finean, urteak eta urteak dara matzagu, hemen dagoena da alderdi popularraren aldetik izugarrizko ez dakit nola esan, zitalkeri bat ze mantentzen ari diren egoera ez demokratiko bat eta nahi eta nahi ez mantentzen ari dira beraiek nahi dutena eta erabakiak eta badaude organismo batzuk kasua aipatu duzuna, ba, hartzen ari direnak erabakiak hartu behar zituztenean, erabar renovatuta behar lukeenean, ez, egotea. Orduan, bueno, egoera hau tamalgarria da, eta ez dakit, badirudi, egun batzuetan entzuten dugula akordiora iritsi direla PSOE eta Alderdi Popularra, bestetan zapustu egiten da hori, eta ez dira pausak ematen, baino egoera ez demokratiko bat begibistakoa da, hau horrela dela, eta begibistakoa da ere honek erakusten duena da bai Iberdrola eta Santanderrei gertatzen zaien bezala badira hemen estatu espainolean oraindik privilegio batzuk dituzten pertsonak eta taldeak sentitzen dutenak eta horren baitan mugitzen direla, ez? Hau da, ez dutela benetan progresoa eramaten duten erabaki batzuk hartu nahi, hemen oraindik privilegio horiek mantendu dira, bai arlo politikoan, bai arlo ekonomikoan, eta hori da, dagoena, azken finean askotan esan dugu, frankismotik datorren zerbait da, eta oraindik privilegioak dira horren ondorioak, eta gauza hauek hori adierazten dute. Translegak ere zer esan ematen ari da azken hilabeteotan, zuzenketak aurkezteko epea luzatzeko eskatu du PSOEk enegarren aldiz, gobernuaren baitan bistakoa da arrakalandia zabaltzen ari dela, LGTBI mugimenduatik ere badiote ez dutela atzeratzea ulertzen, bueno, gaiak duen oinarrizko izaera ikusita nola ikusten duzue EH Bildutik? Bai, ez dula esan gaitasun horik trans legearen atzerapenak eta etengabe atzeratzen ari den zerbait da, orain adierazi dutena izan da azken atzerapena izango dela, hau da, astebete bakarrik zabalduko dela epea eta gero ja ez dela ja itxiko dela eta orduan tramitea hasiko dela, ja legea behingoz ez tabaidan eta onarpenari atea irekitzeko, ikusi beharko dugu, ez dakit egia da dela gai bat zuarizko izkan bila sortu duela, nik ez dut oso ondo ulertzen zergatik, ze azken finean, a ber, kalean dagoen zerbait da, gure gizartean dagoen zerbait da, erantzunak eman bat zaizkie, persona horiek, eta translegia beharrezkoa da. Ja, ez duke esango, ez da posizio politiko bat, eske humanismoaren ikustegitik ikusita ere beharrezkoa den zerbait, empatia minimo bat baldin badago persona hauekin egin beharra dago, eske ez dago beste dinei, oso simple iruditzen zait, agian ez da izango eta egia da ertin eta asko dituen gaia dela, baina gauzak ez dira soluzionatzen aurre zazai egiten eta neurriak ez da dira hartzen, ez? Eta empatia batetik nik uste behartuta gaudela, lege hori eta eskaera horrei, ez? Jendartearen, azken finean, jendartearen eskaera bada, eta egoera hau pairatzen duten personek eskubide osoa dute egoera hau aldatzeko.
Bueno, ez dizkizute minutu gehiago kendu nahi, aipatu bezala kongresuan sartzekoak zaretelako hemen daik minutu gutxira, baina iruditzen bazaizu gaurko elkarrizketa etxera begira amaituko dugu. Aste honetan bete dituelako Gernikako estatutuak 43 urte, eta berriz ere eskuduntzen arloak edo besan eskualdatzeke dauden transferentziak izan dituztelako izpide batzuk eta bestek. Horretan jarri dute indarra eskualdatzeke dauden eskumenetan, edo egungo estatutua defendatzen entzun ditugu beste zenbait alderdi ere, zer nabarmenduko luke H. Bilduk 43 urte bete dituen honetan? Ba, esaldiak ziren bezala, 43 urte eta gero hauzten, ez? Ba, 43 urte eta hemen gaude oraindik, ez? Eskatzen lege organiko bat den zerbaiteke arautzen duen zerbait, hau da, legez betetzeko beharra daukaten erakundeek ez dute betetzen, ez? Eta oraindik hemen 40 urte pasa dira, 43 urte, eta oraindik hemen, eta gainera egoera nahiko traketzan, ze zerbait eskatu behar denean, eta ez litzateke eskatu behar, hau aplikatu inbarko litzateken zerbait da, onartuta zegoen legez horrela da, eta nolabait apurka eskatzen eta beste gauzak mai gainean jartzen hau lortzeko, ez horlako tirabira, betiko tirabira, ba, zinezgarria bada ere, horrela da, ni pentsatzen dut, duela 43 urte, hau, estatutu hau, abia puntu bat izango zela, pentsatzen zutenak eta horrekin adostu zutenak, ikuspegi horrekin, pentsatuz gainera, gero, askoz gehiago izango zela, eta honek atea irekitzen zuela, ba, orain dikan eskumen gehiago lortzeko, ba, ikusten ari gara, ez 43 urte pasadira, eta ez da gertatu, ez da espero zitekeen hori momentu horretan, edo espero zuten hori, baizik eta hori ere ez dala betez. Horra dibidez, Urkullu lehendakaria entzun dugu, alde biko batzorde iraunkorraren eskaera hori eginez, ez dirudi momentuz Pedro Sánchezen erantzunik edo jaso duenik, ez dakit ere mu horretan, bueno, nobedaderen bat edo etorri daiteken espero duzuen? Ikusi beharko da, ez zait iruditzen momentu honetan ez erretorriko denik, arlo horretatik, badaude, a ber, merkantziak ez da, merkantzia barkatu, hainbat kompetentzi txiki daude, edo, zakit, agian ez dianak hain garrantzizkoak, baina garrantzia dutenak, zazkain finean danak dute garrantzia, etengabe behin eta berriro onartzen dianak, hau da, akordioak egiten du PSOEk eta PNVek, eta PSOEk esaten du baietz kumplituko duela, eta hiru eta lau aldiz saltzen gaituzte akordio berbera. Eta ez da betetzen. Etengabe da horrelako ez dakit dantza bukaezin bat, hau, eta horretan gaude, orduan litekena da, bai, gertuko trenbideen gaian, aspalditik adostuta dago, uste sinatuta zegoela ere, bi edo hiru aldiz iragarri den akordioa da, eta oraindik ez da gauzatu. Bueno, hauetako bat agian laizter dator, pues bai, tokatzen zaiolako, baina ez da serioa eta ez da onarrarria ere. Mertxe Aizpurua, eskerrik asko gaur gurekin egoteagatik, horren arte. Zui, eskerrik asko.